Abanton, Bizkaian, hilabetez egongo dira mundu guztitik etorritako 15 gazte eta arazo sozialak dituzten beste horrenbeste. Elkarrekin bizitzen eta Sahats parke hau garbitzen. Ortuella eta Abantoko alkateek eta gazte arloko arduradunak gertutik jarraitu nahi izan dituzte Bilboko Agiantza elkarteak 30 gazterekin egiten duen lana, eta bisita egin diete esperientzia hau bertatik bertara ezagutzeko. 18 eta 23 urte bitartean dituzte, munduko leku askotati datoz, astebete daramate voluntario Sahats parke hau txukuntzen gogor lanean. Un poco cansada, pero es muy interesante. Sí, me gusta. ¿A ti? Me gusta también porque trabajaremos a la mañana y después a la tarde podemos hacer otras cosas. Bilboko Agiantza elkarteak antolatuta, ikasleak eta arazo sozialak dituzten pertsonak guztiak batera elkarlanean bizi dira. Elkar bizitza da azken finean ardaz nagusia kasu batzuetan eta momentu gehienetan. Eta ikusten da nola nire arazoa azken finean errelatibo da bestearentzako. Orduan gu ikusten dugu beste mundua, beste kultura, beste bizimodua. Azken finean desberdintasun horrek egiten du berezi auzolandegi hau. Gazte hauek guztiak izugarrizko lan egiten dute hilabete batean, baina elkar bizitzak aberasten ditu gehien. Hay muchas tradiciones diferentes, entonces podemos aprender de los otros. Agiantza elkarteak 10 urte daramatza parke hau garbitu eta txukuntzen. 2000 urtean hasi ziren 30.000 metro karraturekin eta egun 120.000 metro karratu dira.